zer da egin behar duguna? Edalontzia urez betetzen jarraitu, edota su handi bat piztu dezakeen txinpartak atera. Pertsonak prestatu behar ditu, eta ez nola nahikoa gaine. Orain, kompetentzia tekniko ez gain, zeharkako kompetentziak ere menperatzen dituztenak dira gustokoenak. Pertsona autonomoak, baina aldi berean, taldean lan egiten dakitenak. Egin nahi dutena eta egiten dutena, komunikatzen dutena. Arazoak ikuspegi ezberdinetatik enfokatzen dituztenak, eta arazoaren ebazpenerako soluzio hoberena aukeratzen dutenak. Reaktibitatean onak dira, baina asko hobeagoak proaktibitatean. Iniziatiba daukate, ekintzaileak dira, eta gainera pentsamentu sortzailea eta berritzailea daramete leku guztietan. Teknologia da beraien eguneroko erramintza, eta guzti horrez gain, emozioak eta sentimentuak autokudeatzeko gai dira. Eta bar. Eta irakasleok, guk, nola lortu hau? Mundu bat daukagu hor kanpoan arazo ez josita. Zergatik ez, bizitza errealeko arazoen ebazpenean murgiltu? Gure ikasleak, enpresa, erakunde eta instituzio ezberdinekin komunikatzen dira atzemandako arazo baten ebazpenari buruzko informazioa biltzeko. Arazoak teknologiaren bidez ikusteko gaitasuna lantzen dugu. Ikastetxeko ikasketak esperimentazio tailerretan bilakatzen ditugu eta bertan sortzen ditugu arazoa konponduko duten prototipo funtzionala. Eta azkenik, gizartetik hartutakoa, gizartera bueltatzen du. Egindako lanaren transmisioa burutzen du. Batzuk azoka teknologikoetan parte hartzen dute, beste batzuk lehiatu egiten dira. Eta gehienok, prentsa, irrati eta telebistako kazetariekin izaten dugu harrema. Irakasleok, guk, zubi batean bilakatzen gara ikastetxearen eta kanpoaldearen arteko zubi lana egiteko. Aukera bilatzaileetan bilakatzen gara, eta gure ikasle talde lagun bide bat besterik ez gara bihurtu. Eta emaitzak, gure ikasleak besteei laguntzeko gai izan direnean, norberari laguntzeko gai izan dira. Orain arte agian ez zekiten, baina balio dute. Orain, bere buruarengan sinismen handiagoa duten pertsonak dira. Pertsona motibatuak dira, ingurunera adi daudenak. Egiten dutena ere, konfidantzaz egiten dutena. Eta aztu babe, guzti honen kostua, 0 euro.